Nafarroko parlamentuko ataria irudiz bete da. Frankismoaren biktimen alde eginiko urtetako lana azaltzen da bertan. Badakigu kritikatuko digutela baita, hau egiteagatik, hemen egiteagatik, baina benetan instituzioak inplikatu behar dira horretan eta hau da horren adibide. Biktimen senitartekoei nola ez hitza eman zaie. La palabra papá me ha faltado toda la vida y todo se lo debo al desgraciado que gobernó este país. Oraindik itxigabeko zauriak. Guk uste dugu memoria historikoa emozioak dituela, baina baita ere arrazoiak. Arrazoiak adituek eman dituzte asteburuan Iruñan antolatu den jardunaldi honetan. Un genocidio que no ha sido reconocido como tal. Gero eta gutxiago dira bizirik jarraitzen duten biktimak eta arriskua dago haiekin batera oroimena desagertzeko eta belaunaldi berriek gertatu zenaren berri ez izateko. Planes de estudios de la historia de España, pues esto se pasa muy superficialmente. Roldan Jimeno, historialari nafarrak, justiziak pairatutako errepresioa ikertu du. Justiziak izan zuen depurazioa. Frankismoan zeuden apailoiek jarraitu zuten ondoren, horregatik ere estatuan horren justizia konservadorea dugu. Justiziari hain zuzen ere eskatzen diote frankismoaren hilketen erantzulen aurka jardutea. Nazio Batuen erakundeak hala exijitu baitu.